Etaren amesgaiztoa bukatzeko zorian dago. Hori adierazi du gaur lehendakariak. Hau dela eta gizarteko eragile guztiei eskatu die indarkeriaren munduari demokrazia exigitzen jarraitzeko. Patxi Lopezen adierazpenok Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusian 2011-2012 ikasturte judizialari ekiteko saioan esandakoak. Bertan iragarri du Eusko Jaurlaritza zordunen eta finantza erakundeen arteko bitartekotzan bideak egitea aztertzen ari dela. Lehendakariaren esanetan administrazio publiko batek ezin du besoak itxita geratu jendea etxeetatik botatzeak dakartzan ondorioen aurrean.